Bakearen eta giza eskubideen etxeak Ana Frank gaurko istorio bat erakusketa antolatu du Aiete kulturetxearekin batera. Erakusketa testu eta argazkiz osaturiko 33 informazio panelez eta bideo batez dago eratua. Bertan, Ana Franken eta bere familiaren bizitza kontatzen digute Holokausto judutarra eta Bigarren Mundu Gerra eragin zuten gertakizun historikoekin batera. Ana Franken historia ezagutarazteko bisita gidatuak antolatu dira 30 ikastetxerekin eta helduen 10 elkarterekin. 1000 gora haurretan erabek eta ia 300 helduk hartu dute parte bisita gidatuetan. Bakearen eta giza eskubideen etxeak sentiberatze eta hezkuntza ekintzak bultzatzen ditu giza eskubideak sustatzeko xedez. Helburu horri begira, jarduerak antolatzen ditu eta horietako bat da Ana Frank gaurko historia bat erakusketa.